egin dezatela, bai Bizkaiko udalek, zein aldundiak, zein Eusko Jaurlaritzak. Hiltegi berria egin behar ikusten dugu Bildun. Eraikin berria egiteko lurrak eta proiektuak badaude jada. Hori dela eta instituzio publiko eta alderdi politiko guztiei dei egiten diegu. Erralde Durangoko hiltegi berriaren sorrera bultzatzeko. Hainbat azkarra. Arduraz jokatzeko garaia da. Denon artean hiltegi berria eraikitzeko ahalegina egin eta Bizkaiko lehenengo sektorari laguntzeko. Zerbitzu hau beharrezkoa dugu Bizkaia. Erralde, Bizkaitarroi zerbitzu eskaintzen digun oinarrizko azpiegitura bat da. Ezin daiteke onartu abereak hiltzeko beste herrialderen batera eraman beharra. Batetik, honek baserritarrentzat kostu bat suposatzen duelako eta bestetik Bizkaian tankera honetako azpiegitura bat beharrezkoa delako. Bukatzeko, Bizkaiko herriei ere deia luzatu nahi diegu. Erralde Durangoko hiltegia osatzen duten herriekin bat egin dezaten. Gaur, 15 herrik osatzen dute sozietatea. Bizkaia guztiko 112 herriri zerbitzu ematen dio sozietatea. Herri guztiek dute hiltegiaren beharra, bereien abeltzain eta hartzainek animaliak sakrifikatzeko tokia behar dutelako edo okela kontsumitzaileak dituztelako. Beraz, solidaritatea eskatzen diegu eta Erralde Durangoko hiltegi berriaren proiektuarekin bat egin dezaten. Denontzat onura da. Erraldek berak bakarrik funtzionan dezake, baina denon laguntza behar du. Beste barik, denon norabide bakarrean behar egiteko eskatuz, Erralde Durangoko hiltegia urte askotarako izango dugun uste osoarekin agurtzen zaituzten. Eskerrik asko.